jokatzearen azken hilabete hauetan oso ezaguna da etxe kaleratzen gaia, bereziki horrek sortzen dituen arazoengatik, baita bai familia askoren egoera ekonomiko larriak aroagotu egin dituelako, gizarte osoaren aden arazo bat, eta gero eta gehiagotan ari gara ikusten hori ez. Zentzu horretan, proposamen desberdinak bideratu dira, eragile desberdinetatik, eta bildutik, momentu honetan dugun ardura politiko eta instituzional garrantzitsua kontutan harturik, guk ere, bueno, eztabaida horretan pausu bat eman nahi dugu, eta proposamena pixka bat, eztabaida aruntzago eraman, eta kokatu bereziki pertsonen eskubide sozialetan. Eta kaso honetan, bereziki etxe bizitza duina izateko eskubidean. Gure ustez horretan kokatu behar da etxe kaleratzen inguruko eztabaida eta konponbidea. Diodan bezala, zentzu horretan gaur hemen lehen urrats bat egiten ematen dugu, jakinda arazoa sakona dela eta eragile askoren elkarlana ere eskatzen duela. Une honetan Euskal Herrian ordenamendu juridiko desberdinak dira aplikagarriak eta guztiak diote etxe bizitza duin eta egokia izateko eskubidea berorretan jasotzen dute. Guztia jasotzen dute, baina horrek errealitatearekin ez du bat egiten. Errealitatea bestelakoa da ez. Ia da errealitateak gaur egun etxe bizitza luxuzko ondare bihurtu duela. Okatzearen, eskabat, argi geratu da, ikiezinen burbuila lertzarekin batera, zein espekulazio funtzio betetzen zuen aurreko garaibatek ez. Eta zentzu horretan, ba, arduradun batzuk baditu gara, jorrek politika konkreto batzuk, etxe bizitzaren inguruan eraman diren politika konkreto batzuk, aznarren gobernuaren garaietan kokatuta eta ondorenean ere ez. Bilatzen zutena lurzoruaren privatizazioa eta horrekin sortzen ziren espekulazio aukerak ez. Zentzu horretan eta horrekin batera finantza esparruko eragileek ez ezik, udalek ere beren finantziazio sistemaren oinarri bihurtu zuten eraikuntza eta sustapena. Argi ikusi da etxe bizitzaren gaia lantzeko eta garatzeko modua errotik aldatzen ez baldin bada, ezinezkoa izango dela etxe bizitzaren eskubidea gauzatu ahal izatea. Etxe bizitzaren arazoari benetako konponbiderik eman gabe, daramatzagu urte asko eta arazoa konpondu beharrean araagotu eginda. Horretan, datuen arabera, momentu honetan, 2008ko datuen arabera, Hego Euskal Herrian 1.300.000 persona inguruk izan dezake odu etxe bizitzarekin arazoren bat. Horrek esan nahi duena da populazioaren eren batek arazoa duela etxe bizitzarekin. Arazoren bat duela etxe bizitzarekin. Desglosatuta pixka bat persona horiek kokatzen dugu 1844 urte bitarteko pertsonen 134.4% orandikan ere gurasoen etxetan jarraitzen duela. Eta laster 150%-era iritsiko dela aurreikusten da. Bereziki momentu honetan krisia ere, krisiaren areagotzeak ere ondorio latzagoak izango dituelako eta aurreikusitako datuen arabera 150%-era iristeko arriskua badago. 163.000 persona inguruk pairatzen du etxe bizitzarekin lotutako nolabaiteko bazterketaren bat. Eta 430.000 personak inguruk hilean hipotekaren ordainketari aurre egiteko zailtasunak ditu. Diogun bezala, krisiak areagotu egiten du egoera hau eta datuak berritzen doaz etengabe eta gainera datuak gerota negatiboak bihurtzen ari dira. Zentzu batean esan dezakegu gurasoen etxea koltsoi sozial bihurtu dela eta koltsoi hori gabe momentu honetan sistema bera ere helduleku zaila baduela. Bestalde ere etzai errez jartzen alokairuan bizi nahi duten pertsonei ere ez. Zentzu horretan politika eskasak egiten direlako. Krisia hasi zenetik 7.000-8.000 arteko etxe kaleratze burutu dira. 2011ko urtarriletik hilarilera bitartean 1826 etxe kaleratze burutu ziren, alegia 7 etxe kaleratze eguneko, eta duela gutxi emandako datuen arabera, jada 8 etxe kaleratze ematen dira eguneko. Horietatik 235 Nafarroan,
482 Gipuzkoan, 979 Bizkaian eta 360 Araban. Beraz argi ikusten da datuak gorantz doazela eta gero eta gehiago direla etxe kaleratzen zenbakiak eta horrek dakarzkin ondorio lazgarriak, bai personengan, bai familiak ere kale gorrian geratzen dira bazterketa soziala sortzen duelarik. Zentzu horretan eta bilduren ustez, etxe bizitzan gaiari aurre egiteko lehentasun zehatzak finkatu behar dira ildo hauen arabera. Arraian aipatzen ditugun ildoen arabera. Etxe bizitza duina ziurtatu herritar guztiontzat, jendartearen parte hartzea bermatzea politikaren diseinuan, gaur egun eraikita dagoen etxe bizitzen parkean eragitea, etxe utzen erabilera bultzatu, alokairu sozialeko etxe bizitza publikoari lehentasuna eman, eta azkenik lehen etxita ahalmen ekonomiko txikia dutenak, eta etxe bizitzarik edo segurantzarik gabe bizi direnei etxe bizitza eskubidea bermatzea. Argi dagoena da, etxe kaleratzen kasua oso larria dela, bereziki horrenbesteko irabaziak dituzten eta horrenbesteko diru laguntza jasotzen dituzten bankuek kale gorrian uzten dituztelako. Mainon, gaur prentsaurreko honetan luzatu nahi duguna bereziki da hori ondorio hutsa dela. Arazoa benetan, etxe bizitzaren arazoa da, arazo orokor bat. Beraz, egiten dugun planteamendua etxe bizitza eskubidea bermatzaren ingurukoa da. Eta ez da nahasi behar etxe bizitza eskubidea bermatzea etxe bizitza jabetzarekin. Bi kontzeptu desberdin dira eta biak alabeharrez banatu beharrekoak. Hori horrela, honako oinarriak aintzat hartuko ditugu bildutik, etorkizunean, etorkizun oso hurbilean. Alokairu sozialeko etxe bizitza sustatuko dugu, etxe bizitza guztiontzat aldarrikatuko dugu, eta erakundek oinarrizko eskubide soziala den heinean, arazori konpontzeko ardura hartuko dute. Esan bezala, egungo egoeraren aurrean, proposamen ezberdinak jartzen ari dira maiganean. Gu gaurkoan ez gatoz proposamen hoien inguruko balorazio ezta edo azterketarik egitera. Baina bildutik etxe kaleratzen aurrean ideia nagusi hauek azpimarratu nahi ditugu. Batetik, etxea ordainean ematea ez du etxe kaleratzea konpontzen. Argi geratu behar den kontzeptua da, naiz eta babesten dugun etxe kaleratzea berdin burutzen da kasuetan, naiz eta babesten dugun kontzeptu hau iruditzen zaigu garrantzitsua dela zehaztea etxe kaleratzea ez dela kentzen, ez degula bere horretan kentzen. Bestetik, etxe kaleratzen kasuetan hipoteka betearazpena bertan bera utzi behar dela uste dugu. Eta bestetik ere, alde finantzieroak etxe bizitza horren jabegoa gizarte ekintzara pasako luke, eta alde sozial horrek erakunde publiko baten esku utziko luke etxe bizitza horren gozameraren kudeaketa. Kudeaketa horretan, etxe bizitza hori alokairu sozialaren bidez bideratuko litzateke. Hipotekaren salbuespeneko ordainketa entendura ezartzea, familiek hala eskatzen badute, beti baldintza zehatzekin. Eratorritako eta arrazoi objektibo baten ondorioz, ezin ordaindu izatea etxe bizitzaren hipoteka. Behin-behinean, epe jakin batean, hipoteka ez ordaintzea izango zen ideia, eta etxe bizitzan geratzea alokairu soziala ordainduz bankuari. Berau, familia unitatearen ahalmen ekonomikoaren arabera kalkulatuko lirateke beti ere, hirusarreren 115ren errentaren truke. Eta hirugarrenik, arrazoi objektiboak desagertzen direnean, eta familiak aldez aurretiko egoerara bueltatzean, eta beti ere etxe bizitza eskubidearen interesatuaren borondatea alakoa balitz, alokairua bertan bera geldituko litzateke, eta harinagoko egoerara bueltatzeko aukera izango da, hain zuzen ere, hipoteka ordaintzera. Beraz, etxe kaleratzen kasuten, argi dago finantzerakundeek protagonismo berezi bat dutela. Beraiek dira arazoaren parte, eta beraiek ere izan behar dute konponbidearen parte. Zentzu horretan, eta ardura instituzionala dugun neurrian, aztertu beharko ditugu gure ahalmenak eragile horiekiko. Maitzeko ere, azpimarratzea, etxe kaleratzen aurrean, gizarte ekintzaren paper garrantzitsua.